Ta zorrak kitatuko ditugu orain, Uruñako mendi lasterketarekin, gurekin Anar González Pueyo daukagu, zer moduz? Ondo. Ondo, bueno, igandean duzue mendi lasterketa, zein egoeran dago orain antolakuntza? Bueno, pues azkenengo astea beti gogorra da, azkenean prestaketa lanak gehien bat azken astean egiten dira, produktua jaso, azken aldaketak dortsalen izen ematetan, gerra asko ematen dutela. Dortsalak, bada lana. Bueno, esango nuke iaia edizio amaitzen denetik, urrengo urtera ja begira gaude. Balorazioa egiten dugu eta ja urrengo urtera begira, pues baimenekin hasten gara. Esango nuke laguntza gutxi dagoela batzuta. Mhm, Eta oztopo gehiegi. mhm. Gainera eremu babestua da. Orduan horrek ekartzen du, pues, Zailtasun gehiago. zailtasun gehiago eta gauza gehiago aurkeztea. Mhm. Eta, bueno, epe muga amaitu baino nabarmen lehenago, agortu ziren dortsal guztiak. Zein da zuen mendi lasterketaren sekretua, edo zergatik da hain erakargarria jendearentzat? Bueno, bai, esango nuke hau izango dela 3. urtea, hilabete lehenago agortzi ditugula dortsal guztiak, eta hau izango da 8. edizioa, ja. Esango nuke ibilbide aldetik, pues, ibilbidea paregabea dela, eta hortan, osea, aukeratu dugu nondik joan, baina ez dago zailtasun handirik, osea, eh, nola esango nuke. Osea, oso erraz daukagula egitea Mhm. ibilbidearen kontuarekin gauzak ondo, ez? Azkenean hor dago eta ibilbidea aukeratzean, pues, hori bilatu Bai, dugu, Gorobel hor beste daukazue, hori inguruko da. herriak. Eta gero, pues, nik uste, pues, urtero gauzak hobetu nahi ditugula, eta horretan esfortzua egiten dugula. Mhm. Azkenean gurekin ere exigenteak gara, eta hori uste dut, korrikalariek eskertzen dutela, eta hori egiten du, pues, urtero igual, esango nuke pizkat lehenago agortzen dira dortsalak, eta hori. Mhm. Ja, nabaritzen dela urterik urte saiatzen zaretela hobetzen. Bai, bai, bai. Eta gero, gainera modalitate ezberdinak eskaintzen dituzue. Zein da ezberdintasuna horien artean? Bai, 3 modalitate eta guretzat bereziena da luzea, ez? 33 kilometro dituela eta Gorobel mendilerrora bi aldiz igotsiz dela. Eta gustoko du jende azkenean pika egiten delako, ez? Errazago egiten da eta kuadrin artean pues biltzen dira bi eta bi eta venga, pues, pike moduko hori lortu da egitea. Eta hori, oso pozik ateratzen ditugun kontuekin, modalitate horretan, eta esan nahi dugu ere, 50 bikote ateratzen ditugula, eta segurazki horretan geldituko garela, bikote kantitate hori ondo kontrolatzen dugulako. Mhm. Azkenean, bigarren bikotea igo behar du txozako gunera, etc. etc. Eta hori, gauzak ondo egin nahi ditugu, eta ez milaka pertsona bildu, eta ez, osea, Eta deskontrolatuak kontrolatu izatea. nahi dugu guztia. Eta mairuko lasterketa bat, hobeto antolatuko genuela, Mhm, eta kalitatea igoko zela. mhm. Et- Eta hori nabaritu duzu parte hartzean. Eta esango nuke hori aldaketa horretatik aurrera, pues asko nabaritu egin dugula parte hartzean. Horren kontura ja horregatik sartu genuen erreleboen modalitatea, e, bilbide honek horretarako aproposa zelako, eta gero baita ere moldatu genuen pizka bat lasterketa herrikoia. Mhm. Non ere 200 pertsona inguru egongo diren, eta hasteko oso ibilbide erraza da, edonorentzat, eta hori, herrikoia. Hor lasterketa horretan sariak ekonomikoki ez daude, baina bai txapela eta ikusten dugulako azkenean lasterketa herrikoia dela, jendea frogatzeko, eta benetan eh, konpetitzeko edo lasterketa nagusia daukagula. Mhm. Eta ze gomendio egingo zenion zuke, bueno, lasterkari bati? Lasterkari bati, pues apuntatu horretik ondo pentsatu behar dela, gorputzak zertarako prestatu da daukagu. Mhm. Ze azkenean, pues hori, 33ko lasterketa bat ez da 14koa bezala. 14koa edonor hasten dena hilabete batean korrika egiten, pues posible du egitea.
hogeita hamairukoa ja nire ustez pues urte batzuk egon behar direla jendea ja menditik korrika eta jo que se, ohitu behar zara pixka bat, 3 ordutan edo 4 ordutan menditik korrika egitea, ondo jatea, ondo hidratatzea, eta bar. Orduan, interesdunek jakin behar dute, latxozako puntua agian dela egokiena, ez? Horixe. Ederto, bueno, Anatz, mil esker, errepaso nahiko azkarra eta mamitsua egin diguzu Bai, lasterketari dagokionez. Espero dugu azken bi egun hauetan, 3 egun hauetan, bueno, arazorik ez agertzea, eta, bueno, beti bezala sekulako jendetza agertzea. Ez dakit ze guraldi iragarpen daukazuen iganderako. aldakor dago, baina printzipioz ostiral eta larun batean euria egongo zen, orain badirudi ez hainbeste, eta igandean ostarteak eta hotzago izan uste dut, 6 gradu egongo direla, baina espero dugu eguraldi ona. Bueno, Printzipioz. korrika egiten dionari 6 gradu egoteak ez dio. Bai, baina gu laguntzaile begira gaude. Azkenean orduak pasatzen dituztela hor mendian eta gehien bat beraiengatik. Bueno, salda prestatu beharko duzu. Bai. Ederto, Natz, mil esker eta laster arte.